Hori asko aipatzen dute behira, Carmelo Landak ere artikulu batean berrean aipatzen zuen. Garai horri buruz esaten zuen Espainiak nahiko erraz lortu zuen homologazioa Europak. Alegia, erraz lortu zuen homologazioa guk eman geniolako homologazioa. Sistema politiko horri, guk ez genuen ezer egin deshomologatzeko. Eta Ariz Navarreta eta beste batzuk aipatzen dute, Ana Bitartek ere bai, Kepa Ana Bitarte, aipatzen dute garai hartan zegoela, herri subjektu politiko bat, hemen, oso bizia, oso antolatua indar handiarekin, eta politikoak ez zirela egon herri horren alturan, ez zirela egon edo ez zutela egona izan, ez zutela interesik izan. Eta ordun, Ariz Navarretak esaten du hau, bere liburu batzuetan, esaten du ordun egon balitzen den, ongi prestatutako klase politiko bat, kuadro politiko batzuek, ongi prestatuak eta politika zertzen eta nola erabiltzen zen. Zegitenak, egon balira, independenteak ginen aspaldi esaten du berak, Ariz Navarretak, eta kostu sozial gutxirekin. Zo kostu sozial txikiak ginen. Orduan badirudi, orduan ni orduan umean nintzen, eta ez daukak kontzientziarik. Baina badirudi orduan galdu zela aukera handi bat hemen bai.